nos cuesta mucho la conformidad. Nik leheno ez nuen pentsatzen hola egoteik eta hola bizitu nintzen lana eta tira. Eta oain aldeatu naiz edade hontara eta aquí estoy, que no valgo para nada. Nola ero nintzen, goizen zazpi laurden gutxetakekin nintzen, jarnitzen ez eita da, erore nintzen. Eta dago platoa, seitun platoa eta ero nintzen area eta inun hemen zea txiki bat, ebaki txiki bat, puntu bat eman zian. Eta gero golpea, izterren, alde honta erori nintzen izterren golpea eta besoan ere bai, eta hau gola bota nure azkoz, behartu nuen hau, pixkat behartu nuen, baina bueno. ¿Qué estás pintando, Loncho? ¿Qué cacharro tienes ahí? A ver, enséñame, Loncho. Jaio zen, debil, jaio zen. Hola, mingaine asko atatzen zuen, asko eta zer raro gaiten du nume honek. Zaharrak ez zuen hola egiten da, honek bai hola mingaine beti eta beti, gaina titia ezteko fundamentu ikitzun izaten. Eta nik esaten nuen hau, pobre, ume honek ez du, jaten ez du ikasiko. Eta beti hor bili naiz medikutan asko, baina eta laguntzeko ez nekoan inorrare, bakarrik hartitu nintzen. Zairu ogoien da lurrebean da, bueno, bale, besta. Ez zagoen inorren nire laguntzen, ez neki nori deitu nori izan zer. Beno, hortzen haukan, nire hori bizkarrean eta batzuk pasaturik jendie, ez da eskopatu. ¿Las necesitas? ¿Qué pone ahí? Sí, eso sí. Y arriba, y arriba. Sí, perurena. Sí, arriba, Y perurena. abajo pone arrarás. Arrarás. Tiene dos, uno y arriba y otro y Hemen, abajo. gero ja koskortu zen, Zidarmede daukana, gatzen dituzte gauzak. Gupin asko sencillo got. Ez duela pentsatzen, hilinda eta nehar, ez dakizar, nada. Honek ez du nehar bat egin, Le cerró los ojos y ya está. Denak diferente gara eta hori da. Es que se le padre, sí, yo ya veo. Bere atxanan zartzen nahi da asko. Mi padre, Tu padre, sí. yo hace poco. Hace poco no, ya 7 años, va a hacer 8. Eta oso ongi atatzen da gaina argazkietan. Bueno, pues aurrea atatzeko, alden bezala, baina aurrea atatzeko modu badaudela, nik hortxe atera nula eta, ez dakit, bakoitze berak ikusi behar du nola, atare behar du aurrea, ze kasu behar diozun, ze erakutsi nahi diozun, zer, ez dakit bani nola esan. Zango nioke hori, ni arkitu nintzen, oso pobre, hau jaio zenen. Ez naukan inoengo alibi horik. Eta pasatu nuen asko. Eta enuken nahi oain beste batek hola pasatzen. Pues oain, bastante gogorra. Aitu ez du iten, aztu iten zaizka, gainen egon behar duzu, gauzak iteko, goizan jekita, zer jantzita. Aurrena, lehiu ireki behar izaten du, baina ez zailo behin egon ondo heldu. Ez du irikitzen. Ezke, pixkat dago Alzheimer dauka, oain. Eta aztu iten zaizkio denak. Beno, gauz batzuk, beste batzuk gogoan dauzka oso. Situazio gogorragoa da, burdukoa baino, netzako. Ez dakit, bakardadea, ez dakit sentitu izan du, berak ez du baina zer esaten. Ni falta ba naiz bai, mintzatzen da budo, hor bai. Guri aliatzen zizkigun bezala, alguna vez tendría que llegar algo distinto, ¿no? Pues le ha llegado. Eta esaten diate, jolin urte askon bizitu da, hoike hiltzen dia gaztego diela. Badie oain adibidez, badie, bai, baina ez dut pentsatu baina, honek lagun bat izatea, hola, ez dut gurriture gaina. Eta hor telebiztan ikusten ditut, Pues hori, epoka hortan, bakarri sentitu naiz, bai.
Ja geroztik, pues, zentroan sartu zenen, pixkat, desahogatu, tranquilu initzen. Bitarten ikusten ditu, bueno, gauz asko, bitarten sufritu. Eta bueno, hola tokatzen dira gauzak da, hay que llevar. Como llegan, ez dago beste remedioik. Esango izut gehiago, ez dakit.